Zenbaki osoekin lan egiteko modu bat da fitxak erabiltzea. Orduan, fitxak erabiltzen ditugunean, hasieratikan guk izendatu behar dugu zein izango dian fitxa positiboak eta zein negatiboak. Nik oraingo kasuan jarriko dut fitxa urdinak positiboak direla eta fitxa gorriak negatiboak direla, bale? Eta horrela erabiliko dut. Orduan, hemen lehenengo kasu honetan kontatzen ditut eta ditut 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 fitxa positibo eta 1, 2, 3 eta 4 fitxa negatibo. Ikusi behar dut, hau laburtu egin behar dut, hau da, benetan zer daukat hemen nik? Badakigu positibo eta negatibo bat desagertu egiten dela, bale? Beste positiboa eta negatiboa ere desagertu egiten dira, eta jun naiteke horrela neutralizazioa erabiliz positibo eta negatiboa kentzen. Hemen zer da geldituko zaidan adierazpen honetan laburtuta, 2 fitxa positibo ditu dela. Bale? Ikurra ez danez behar, adierazi ezaket horrela ere. Eta hemen hurrengoan berriz, positiboak eta negatiboak kentzen ditut, neutralizazioa erabilita, eta adierazpen hau benetan -1 zenbakia izango litzake.